Nire familia beti izan da Bilbon edo ostalaritzan lan egin duena eta horrela. Kafe Bar Bilbao gauzka 110 eta piko urte. Nire aitak egon da urtetan eta urtetan Laviña ere Sanchen eta gero berak eduki du La Olla, Nelson de Pedro, en fin, bueno, da hostelero bat Bilbokoa betikoa, ez? Eta taberna honetan, ja badaramagu 25 urte. Nire familiak hartu zuenean egin zen kriston obra, kriston lana edo dena txukun jartzeko, baina mantentzen, ez? Orduan azulejo horiek eta estilo horiek eta hori guzti hori mantendu egin da. Deno dakigun bezala egon da kriston aldaketa. Jendea oso exigentea da bai ardoetan, bai edarietan, bai janarian, pintxoen kontua eta horrela, orain dela hemen 25 urte zen existitzen zen, agilda edo bilbainitoa edo eta txorizo bat edo horrela. Eta lehen ez geneukan turistarik, ez geneukan bisitaririk. Ondo dauzkagu, 50, 60 pintxo ezberdin eta horrela. Batez ere guk eskaintzen dugu oso barra handia eta zabala eta gauza askorekin, ez? Eta gero arrazi simple batzuk ere, baina gozoak oso ospetsuak dira hemen. Nire beste pasio bat edo agian printzipalena da teatroa. Eta saiatzen naiz nire pasio hori antzerkiarena hona ekartzen. Eta orduan antolatzen dugu lehiaketa bat, antzerki gidoien lehiaketa bat, orain 12. edizioa martxan dago. Kafe Bar Bilbao tradizioa eta etorkizuna daukala.